Eta baita kontsumo ohiturak, hemen legebiltzarrean hau batez onartu zanean euskan erabilera sustatu behar dela, ba, bueno, kontsumo ohiturak ere sustatzeko behar beharrezkoak dira. Eta hori esan da, eta zenbakietara joan da, esan behar dut, aurten Jaurlaritzak jarriko duena, dela 6.800.744 €. Honek suposatzen du, Jaurlaritzaren ekarpenak, aurtengoak suposatzen du, 140ko igoera iazkoarekin konparatuz. Baina, zelan ituna dagoen eta adostasuna daukagun foru aldundiekin, erabidei zuzendutako funtza osoa, elkarrekin jarriko duguna, 10.500.000 € izango da. Eta hiru urterako deialdia atarako dugunez, konpromisoa dago, zifra hauek, errepikatzeko urrengo bi urteetan. Beraz izango litzake, 10.580.000 €, Eusko Jaurlaritzak eta foru aldundiek batera jarriko dugun funtza, eta 2008ko berdina egongo da, eta 2021erako. Hiru urteko deialdiak izango direlako, eta hitzarmena ere berriarekin hiru urterako izango delako. Beraz, bueno, hori da zifra, eta hitzarmenei dagokienez, zelan itunaren arabera banaketa bat egiten den, eta nazio mailako proiektu komunikatiboak lagunduko diren Eusko Jaurlaritzatik, eta tokian tokiko paperezko komunikabideak edo edabideak lurralde bakoitzatik, hau da foru aldundietatik, guk egingo duguna da, hitzarmenak foru aldundi bakoitzarekin, eta beraiek jartzen zituzten diru funtzei batu gureak. Vale? Horren inguruko datuak ere, emango dizkizuet, nahi izan ezkero. Baina horrek guztiak egingo leuke, 10.580.000 € hoiek egotea. Eta, esan dudan moduan, hiru urterako, beraz, 30.000.000 €.